Bueno, ba, hiru gauza, alde batetik apoiatzen dugu dagoen eskaera Josu bere alaskatzeko eta gainontzeko preso gaso daudenak. Bigarrena izango litzateke estugula ulertzen gaur izan dan debekua ospitaletik atzatza zijoan martxarena. Ez du horrelako erabakirik bat ere aportatzen positiboki Euskal Herrian dagoen irekitako normalizazio prozesuari. Eta hirugarrenik esan, ba, apoiatzen digula Peio Frantziskarrak hartutako erabakia eta orain Iñakik jarraitzen duena keinu hau egiteko, eta gaina animatzen dugu herritar guztiek ba, parte hartzeko relebo martxa honetan eta bat egiteko eskaera honekin.